Jaun andreok, gau ondizuela, zer gisa. Gaur, astindu ederra emango digun gonbidatua dator gure saiora, anitzelera. Emakume dotorea, asko ibilia, asko aritua. Urbiletik eta ezain urbiletik ezagutzen duen orok badu ordea gure gonbidatuaren adore eta kuraiaren berri. Gaur, ezin urbilagotik ezagutuko dugu, baina norrote. Goizean goizik egitzen nahi zemen lehen eguzkiak maioak goik horri zen auzoko bidea boradoa. Zenbat aurpegi dituen emakume honek, eta denak tentagarriak, denak ederrak. Mundurat jalgi ondoren Bilbedi gugana Aizpea Goenaga. Gaur Aizpea. Oso ondo. Etxean, izan ere zuk hemen lehentxeago esan dizu gure kameratako atek. Josebak esan dizu, jo, zuk hau Miramon ireki baino lehen hemen beste ondoko leku batean hasi zen ETB hemen Donostien funtzionatzen, eta han azaldu zineten Elena Irureta eta biokastin batera, eta zenbat urte pasatu dira? Bueno, asko. Hanbar bai? Gehio ere bai. Gehio bai. Ogei, ogei tamar. Auskalo. Bueno, ba, biltzeitez gugana esan dizut, Aizpea, izan ere, orain hortza biltza, munduan barna, Etxepare Institutuaren zuzendari gisa, eta Euskara jalgia dimundura esan zuen Etxeparek, baina Euskal Herritik kanpora nortu ba interesik Euskararekiko? Bueno, jende askok. Euskara oso hizkuntza bitxia da eta jakimin asko sortzen du. Dudari gabe, bai Euskara hizkuntza berezi badalako, ez da indoeuropear hizkuntza bat, eta beste batetik gainera, nik uste dut Euskaren misteriorik handiena, Michelen handiak esan zuen bezala, da bere biziraupena. Nola da posible, eta hor at ikuskizuna antolatu genuenean, ba, egitako esketx batean esaten zen, ez? Pasako dira mendeak eta erromatar batek esaten zion euskal bati gizuna idatzizak hizkuntza praktiko batean, ez? Ba, biziko den hizkuntza batean, ez? Ara, latina hilda eta euskera berriz ba bizi da. Eta hori horrek jakinmin handia sortzen du, eta nik uste dut badagoela jendea munduan zehar halako gauza bitxiak ikasteko irrikitan eta jakinmin handia duen jendea. Bueno, iraupena aipatu duzu eta zu baikor ikusten zaitu. Mezu ezkorrak ere iristen zaizkigu, Koldo Izagirreren hausnarketek eta horretatik puska bat badute, zu oso baikor. Bueno, nik uste dut jarrera badela, eta egia da ezkorra izaten ere badakidala. Baina beti prezio berdinean baikor izaten nahiago dutze. Azken batean leku berdinera iritsiko gera. Zait, ez ezkorragoa izateagatik ez duzu reaktiboa ez zera, reakzio horrengatik ez duzu askotan gehiago egiten, ez? Ezkortasunak ere eman zaitzake ba resignazio batera edo esatea etxipen batera, ez? Aldiz baikor izateak pozetik lan egiten jarraitzen laguntzen dizuta. Nik uste dut hori gauza handia dela. Bueno, 10 eta 14 minutu dira, zuzenean ari gara telebistan, eta telebistan balakoak batzuetan gertatu egiten dira, eta benetan lepoko kolari dotorea ekarri du gure gonbidatuak, sekulako arazoak sortzen omen ditu eta naturalena kentzea. Bai, ya está. Baina halako eskotea izan da gainera. Eskotea. Bueno, Aizpea, ez da ginik jendeak zenbateraino ezagutzen duen Etxepare Institutua eta zein den zuen lana. Itzbitan azalduko aldi guzu. Bai, ba, euskera eta euskal kultura mundura zabaltzea. Hori da bere Etxepareren lana, ez? Eta lehen hori ba, kulturatik edo hizkuntz politikatik egiten zen lan bat zen, eta orain berezi eginda, bereziki lan hori egiteko ba buru belarri horretara jarri behar delako, eta harremanak sortu behar dira, kanalak bilatu behar dira, adiskideak bilatu behar dira lan horretan, eta gero munduan adiskide asko dauzkagu, ze euskaldunak munduan ibiliak dira, bai
kultura lorrean eta baita ere ba enpresa munduan eta jendeak bide asko ireki ditu eta bide hoiei ba jarraipen bat eman behar zaie eta bide hoietatik jarraitu egin behar da, bai. Bueno, zu Donostian sortua zara? Bai. Orain sortua ta jaioa, bai. Orain 40. Orain 40 urte. Donostiako hiriko ume euskalduna, beraz. Eta orduan frankismoaren garaian, ba ez dakit euskara mundu urbanoarena, ruralarena gehiago zen, urbanoarena baino. Baserritarren kontua balitz bezala edo ikusten zuen hainbatek. Nolakoak zineten orduko hiriko ume euskaldunak? Guretzat realitate hori egunerokoa zen, esan dut guke ni Urbieta kalekoa naiz eta nire gurasoak ere Urbieta kalekoak dira, ez da, eta ez ginen bakarrak, kaletar bakarrak, esan dut bazen realitate bat eta nik uste dut ez dakit nolakoa ginen, baina ume normalak. Ez zenuen, beraz, zure burua oso bakan edo bitxi edo arraro sentitzen. Ez, nola sentituko nahi. Euskaraz ditzeiteatik, ez oixe, nola, keba. Bueno, aizpea goenaga mendiola, zazpi nebarre ba, eta zu seigarrena. Alegia, mimori gehien jaso duenetako bat. Bueno, denantzat bat zegoen. Aktore, zinema zuzendari, idazle, orain Etxepare Institutuaren zuzendari, txikitan, bai, zintzoa, ba, omen zinen, baina zalapartari xamarra ere, bai, ala esan digute. Bai. Pentsa zer, bai, oso txintxoen izan, eh? Begira, hemen zure txikitako argazki batzuk. Ezagutzen dituzu denak? Ez eto sondo ikusten. Horiek, nire zen alabak, bai, nire alabak eta ibilo bak dira, bai. Hau nire zen garran, hundik atera dezu argazki. Walter. Walter, bai. Estatu batu arra, artista, margolaria. Zan bat urte elkarrekin? Uf, hau da, aia da, aio jai izanean, ez. Ez, alaia jaio zenean. Alaia jaio zenean, bai, anetxukin, ere beste hilo barekin, hau aia da. Zan bat urte elkarrekin? Ba, hogei, bai, hogeita bat, igual. Hogeita bat urte elkarrekin. Bai. Bueno, ez da beritu handia, eh? Aguantatzea beste ikesta. Mira, laitxu. Bai, argazki polita, eh? Alairekin, semearekin. Esango zian, astakerien bat justu argazki atera horretik, seguru. Bueno, lagunok, Facebook eta Twitter sare sozialen bitartez jartzaitezkete zuek, gurekin harremanetan, lasai ederrean egin dezakezue, aizpeari galderaren bat egin nahi izan ezkero, bidali lasai, hori bai, lehen bai lehen. Horrez gain, zuen galderak ere gustora hartuko ditugu, baina aizpea elkarrizketatzeko emakume indartsu hau toreatu ahal izateko hiru laguntzaile izango ditut eta ez edozein moduzkoak. Datozela Edurne Garmendia, Xabier Perurena eta Loli Astoreka. Gaur Edurne. Vamos allá. Okay, yo. Loli. Guapazu. Bueno, bata oso ezaguna, bestea lagun mina, eta hau ez duzu ezagutuko erdiko morrosko hau, baina norden jakin bai. Bai. Aitan trazak dauzkat. Amarenak ere bai. Edurne, zure alen hitza. Aizpea, zuk eta biegoa dugu lagun bat, eta berak esaten zian, jo, nik aizpea mirestu egiten dut. Zenola da posible egunak hogeita lau ordu izatea denetzat berdin, eta berak horren beste gauza egitea egunaren barruan, eta nien aiz ezertara iegatzen ez du semea labik, ez ditut gidoiak idazten, ez ditut antzeslanak zuzentzen, aizpeak hori dena egiten dugun batean, gehi kroketak egiten ditu, aurren bila doa, ete berentzat beti baditu bi edo hiru proiektu hortxe. Pentsatzen dutala ere orain Etxeparen zaudenetik, agian hori zertxo bait, lasaitu egin dela, la? Ez orain hogeita bat ordu ez esateteko hogeita lau orduak, bai, Etxepareri ematen dizkiot, eta ala behar du izan gainera. Nik uste dut proiektuak merezi duela, eta bai euskerak eta gure kulturak merezi duela, baina benetan esaten dut, ez dut esaten diskurso jakin bat bezala. Nik uste dut horregatik sartu nintzen, iruditzen zaidalako gure kulturak behartzuela kanpora, aterak ireki behartzen zaizkiola mundura. Gure kultur eragile askorentzat zelako
neurri batean ba, bide berriak eta kultura egiteko ba, leku berriak esploratzeko modu bat, eta horretik sartu nintzen. Eta beste gauza horiek idoiak idatzi, proiektuak pentsatu, hori oraingoz ba, aparkatu hori, duzu? Bai, ze, hori botatzen dion, lehen egiten nuen sormen lan guzti hori Etxepareri dedikatzen diot, zen dudarik gabe ba, pentsatu behar dituzu proiektu berriak, edo pentsatu behar duzu, diseinatu behar duzu, zer egin eta nola egin aurrera eguneroko lanari. Xavier, kaixo izpea, Gabon. Kaixo maitea. Bueno, a ver, aktoresa munduan premio pila bat jaso dituzu. Keba! Baina nik jakinaiko nuke zein den, ez dakit, benetan o gehiena jatu zaizuna barrura, gehiena sentitu dozuna. Saritan? Bai. Hombre, eskertzu egiten dira, ez? Azkenean oso, ez da, oso bakarrik egiten duzun lan bada, nahiz eta taldean egin, inoiz ez daukazu, beti zalantza dauzkatzu, baina hori lan guzitan gertatzen da. Ze mediku daki beti ondo egiten duen edo, ze, ez? Beti pentsatzen duzu hobeto egin dezakezula eta nun ikasi hori. Orduan, egia da, esate baterako, zutaberekin nire idazlanagatik emantziaten sariak asko aldatu zidan nire perspektiba. Ez kanpora begira bizita nerea, ikusi nuen idazteko gai nintzela, ez? Bueno, idatzen nuen, baina erakusteko lotxa galdu nuen, nik idazten dituen antzeslanak erakusteko lotxa. Bueno, zeuk aipatu duzu, baina hori xedan eure susmoa ere. Behin Goenkalen urte askoan lan egin duen euskal aktore bikain batek, kontatu zidan eta neuk sumatu nuen gainera, euskal aktoreen galan telebistako aktorerik onenaren saria eman ziotenean, hitzez ezin esplikatuzko potz bat zeukan, eta batez ere zen, ba, antzertitik pasatu gabea zen, beraz, bedinkazi ofizialik etzeukan, horregatik beti konplexuren bat ere bai, eta oniritzi hori jasotzeak sekulako lasaitu eman zion batez ere. Bai. Eta hori dute sariek handia, ez? Baina erlatibizatu ere egin behar duzu, ze azken batean saria gauza ematen dizutelako etzea amalau eta ematez dizutelako etzea gutxillo izango, ez? Baina bai, momentu horretan eri oso ondo etorri zitzaidan, bultzada bat izan zen eretzat, bai. Loli, zu anitzelen etzaituko sekula izan, lehenbiziko aldia duzu hau. Eskerrik asko. Ongi etorri, hemen duzu. Aia, nola faltako nuen banigo. Zure lagun kutxuna daukazu aurrean. A ber, ni bizitza jakin nahi nuke, zer pentsatu zenuen lehenengo gauza izan zen, zer pentsatu zenuen lehenengo gauza, kulturatik deitutzen nien. Kultura saietik, esan ziaten hau ez nukela inoiz esan behar, baina ni pentsatu nuen deitu ziatela galdetzeko ia zein ikusten nuen komenigarri postureta. Ez duen uste abanitaz izaiten aizira. Benetan, bai. Ni seguro neguen, niri kontestosun nire, esan neguen, bazen garaia. Aproposa, berenak, zeusara. Gara laguna, gara laguna. Agian zuri baino lehen Loliri deituko zio. Agian, horretik. Eta Lolik esan zuteitu jesu. Bueno, eta orduan zein da zuretzako, zein da zoroagoa? Ze badakigu superwoman zarela, egize lehen esan dutena, Edurnek esautzuna egize da. Hortan, denoka hau segundu gara. Aizu, nik oneri entzuten dutzean bakotxin, nekatu itxen egun entzutia, bakarri zerrein joen egun guztien. Nik nahi zertzen ez, erdire bez, bueno, erdika. Zein da zoroagoa? Gaur eguneko lan egun bat, edo rodarajeko egun bat, zuzenduta, zuzendari de lanetan. Ba... Hau, segun eguna. Nik esango nintzuke eukiditu dela rodaje egunak, benetan. Ba, esaten duzuna, nun dago zubi bat handi bota behar dudala nere burua, eta egia da lan honetan eukiditu dela lako egunak ere. Esaten duzuna, nun dago telefono kablea nere burua azbeste egiteko. Bai, egon dira, egula, bai, batean eta bai bestean, bai. Bai, gorra dira lanak, bai. Baina bietan, lan guztiek satisfazio handiak ere ematen dituzte. Aizpea Goenaga, Jaun Andreok, bere merituz ailegatu da, inolako zalantzarik gabe ailegatu den lekura, kultura zein espektakulu munduko figura bada, baina ez hori bakarrik, ama eta izeba paregabea da. Eta ondorengo hauek ere figura latzak. Nago edo zer gauza egiteko prest, denbora guztian,
Beti, lan egiteko, jolartzeko, 24 ordu. Eta gauza gaizki ateratzen bazaizkio, berdir erdepikatu eta ondo egiten ditu. Amara berrin, dago konkurso bat... tortilla eta tartarena. Edo eta... gehiena, eta berak beti irabazi du ezakitzen bat, 5 urte segida tortilla eta tartareko berena. Bueno, lehen gortan zen tartare hirugarrena berena. Ez, bigarrena. Bai, bian. Baina hori egin zuten, ja nahi zutelako beste norretek irazten. Ja. Bestela... Urtera irabazten. Leko askotara. Urdutien berrarekin jungerana da Amerika baino. Bai, estatu batuetara, Lanzarotera, Tenerife... Ni handitan zuzendaria izan nahi. Erropa izena zaia. Da, bigarren ama bezala. Bera. Da, bera. Den bezala. Ondo dago. Oti. Bueno, ba, ezer esan ez dizun jende asko dago, oraindik, lasai. Lasai, lolik ezer esan altzitu. Atxe santzian, bihar ikusiko zaitu. Ni, ez detuzte. Ies egin zizun, ez da? Bitako zein da zure, arropa diseinatzailea? Bai, arropa diseinatzailea, hori da, eta bestean ere abalitzu zela, baina, bueno. Eta zeinena da, amatxona, aitatxona, badu aman senari? Ez dakit, oso nasketa raroa da, bai. Biak dira oso nasketa kuriosoak. Diseinatzaileak etzete, sukaldariak eta aktoreak, idazleak, artista asko, baina diseinatzaileak. Bai. Bueno, berak hori nahi du. Bai, bai, berak hori nahi du, erropa diseinatzailea. Anaia ere arotza dut, beste batek gauza zarrak saltzen ditu, beste birakasle dauzkat, deneti daukau, bai, bai. Talenguzun artean ere asko dagoz, famili guzitan bezala. Aize, pontxoko. Bueno, ikusi du, hilo bat, aseme autentikoa dikotzela, ez? Oso naturala eta di, eta jo, mirestekoa. Eta, bueno, ni galdera bat nahi nizuke, nahiko zinukezuk zure semea, zure eta zure alabaren bidetiken jarraitzea, jakina aktore modun edo zuzendari modun? Bo, nik uste, eta topiko bat esango du, baina zorion txu dian bitartian, eta zorion txu ez dia beti izango, baina neurria handi batean beraien bidea egiteak zorion handi bat emango die, ez? Gero problemak etortzea, orduan, izan ditezela nahi dutena, bai, bai, bai. Bueno, ba... Mainel, esate baterako, Mainelek egiten ditu bideo ikaragarri batzuk. YouTube-en dauzka, bai, zora garria, bai, fenomeno bada. Bueno, ba, alaba, aia, estatu batuetan da, ikasten. Honezkero nekatuta zaude, ez da? Gira! Gira! Oiz handa, geno hicieron kilómetros, ha? Hemen, antze, bueno, goenkaleko lanetan diardu. Eta etona betean. Eta hemen Barbararen antz ikaragarri hartzen dio. Gerora ez behar bada inbeste baina. Gero ez, gero berez izan baina bat txikia zanean, bai, antzan, izakeran badaukate antza hundia. Iru, bai, bai. Ai, ze potxoka. Ni konfunditu egin txuen, eh? Abai, eh? Ai, atxuta, baina, Jesus, Barbara... Ze gazte dagoen, ze lan gaztetu da. Nik uste noen zirugia eta dena izuela eta gero aiatxu zen. Betzerien... Goen kalen. Ez, ane igarte burune zera ikizena. Ah, bai, pelikulan. Bai, bai, bai. Eta tabakna baten nengoen da. Ene, Barbara zer egin, ze lan gaztetu da, Barbara, derrepentien. Gaztie da, eta politxe. Da, derrepentien, Elena badin ez. Zer din ez hori, aia data. Eh? Iguelak. Bueno, itzul gaitezen orain aizpearen aurtzarora jakin dezagun nola eutsi zioten inguruko batzuek aizpea izeneko olatuari. Ni lehenengo batxilerren eta bera bigarrenean zegoen, eta gogoratzen naiz, bai gogoratzen naiz beretaz. Oso neska alaia zen, oso atsegina, salsera xamarra zan. Ikasle ona zen. Hona izateaz gain baitare langile zen, dinamika, iniziatiba zeukana, espontanea, naturala, erreferente bat zen, laguna, nuzen baitatua zela,
Eta gero baita ere esan duen bezala iniziatiba, zeren hemen ikasen artean egiten zuten aldizkari batean baita ere oso parte handia hartzen zuen. Gogoratzen naiz, tarteka asteburutan Alkizara joaten ginela, beraiekan etxe bat zeukatelako, eta han primeran pasatzen genuen. Gero parte zarrian ere bueltaka ibiltzen ginen, larun batetan, herriko festetara ere joaten ginen. Santo Malizioen 50 urte urrena dela eta eskatu genion kolaborazio bat idatzi bat hori egitea, eta egin dugu. Esaten duenarengatik ikusten da antzerkiak berantzat bazukala, antzerkiak bazukala erakargitasuna handia. Antolatu genuen hori, antzerki obra bat antzestea. Eta desente parte hartu genuen, gogoratzen naiz berak gainean eri soineko marroi bat utzi ziala, eta badakit berak oso ondo egin zuela. Opa diot, ba, lana, ilusio handiz egitea, beti bezala. Orain arte do bere garaian zen bezain naturala eta batera bihurria horrela jarraitu daia. Gurutze eta Iñaki lekuona. Gurutze eta Iñaki, ba. Iñakirekin daukat anekdota bat lengunan berekin hori itzat ez nion kontatu, baina bera gazte-gaztea zan liziora sartu zanean, eta ni beti kalera bialtzen ninduten. Ezatik, ala, joan zaite bueltat ematea, eta seiz azuz, bestela mundu uzti astoratzen nunez, eta atera nintzen, eta antxe neon, eta orduan lehiuan hain nintzen, nola, lehio batean idazten. Eta torri zan Iñaki, eta gazte-gaztea bak zu berrila, eta majo, eta hola, eta torrita, ze, zeite zuta zizan behiratzen, zeite da iritzen, eta kristala, kanta! Eta hartu zen sekulako zanbatekoa. Ni zu parreari eutxiko zen, nion? Ez. Bueno, haizu, ba, zu ere lizeo kumea, bai. Eta 50 urte bete ditu, lehengo larun batean ospatu genuen lizeoaren 50. Urte urrena. Bada, zerbait, eh? Bai, badizu zer bota genuen faltan, gero elkartu ginen, bueno, lehenengo generazioa, lehenengo belaunaldia, justu unibertsitatera lizeotik pasatakoak. Eta faltan sumatu zen, garai hartan, hitzeiten hasi ginenean, ze importantea izan zen, momentu horretan hainbat gurasok, arrisku hori hartzea, ez? Esatea, bueno, ba, gure seme alabak ez ditugu eskola jakin batzutara bidaliko, badakigunak hezkuntza edo heziketa on bat jasoko dutena edo estandar bat jasoko dutena, ez? Eta apustu hori egitea ze garrantzitsua izan zen, eta benetan txalogarria garai hartako guraso haiei, ez? Bai. Hasiera asko bizi izan dituzu, lizeoa ikusten dugunez, ETB-ko lehen garai haiek, eta zuzara baita ere antzerki eskolako lehen promozioko aktorea. Banik garai hori bizi izan nuen aitarekin zezuek aktore gaztetxo nerabeak zinaten. Bueno, norbait baldin bada ez dakienik, Mikel Garmendia zena, aktore bikainura, aita zuen. Bai, orduan, gizona. Nerabe asko zinaten gaztetxo asko, eta gero bazian bi heldu xamarrak, Kontxo Odriozola eta gure aita. Haiek 40 urteren bueltan edo. 40 urteko ikasleak zian. Guraso bakarrak izango ziren. Bai, bakarrak. Arantxa Gurmendi. Arantxa Gurmendi, ere zer korrido jor. Arrazoia, hiru horiek. Bueno, guk haien semealabak han pasatzen genituen ordu asko, zuzendari amerikarrekin, eta hauek ikusten genituen kamerinoan, handan anastuta, eta ni zutaz gogoratzen naiz batez ere, ze oso alaia, oso aktiboa, oso iztuna zinean, baina irudi batekin, ez dakit, esango luken nire haurtzaroa markatu den irudi bat dudala buruan, Arlekinon, horre gintzen duten lehen antzeslan potente hartan, zu esaten zinean segulako eskotearekin. Nik gaur egun badakit badaudela truko batzuk ez titiak eta ateatzeko. Claro, es que niko hori ikusi nunean. Ez da posible. Gezurretazko aziala pentsatzen nuen. Danak kanpo-kanpoan eta korse batekin efektua eginda. Dena den oso gara intensoak izan zian. Hori geratu zaizu, eh? Bai, hori geratu zaizu. Denen gainetik hori geratu zaizu. Bai. Zer galdu zuen Felinik? Bai, nire semeak ere batzutan iteitola, titia zateko eta txastiteitola, guztua ematei. Bai, bai. Ez dakit, Carlos Zabala, Eneko Lasagasti, Elena, Inazio Tolosa, Olatz Beobide, bai, Xabier Agirre, bai, bai. Asko pasatzen dut, nola gogoratzen duzu Isidoro Fernandez? Nola gogoratzen duzu? Jo, gure izan zen mitikoa izan zen. Bai, mitikoa, benetan oso
oso urte bereziak izan ziren. Badakizu, garai batzutan sortzen dira alako kimikak, eta kimikaiei esker sortzen dira gero ondorengo mugimenduak, ezta? Nik uste dut, kimika hori nahi gabe ere edo nahita edo sortu zen. Eta hango jendeak daukagu alako lotura berezi bat, eta nik uste dut, Euskal Antzerkigintzan aurrera pausu handi bat izan zela aukera hura eukitzea, ez da? Bai, aukera hura antzerkia modu profesional batean egiteko aukera izatea, bai. Bueno, a ber, nik irakurri nun, guain egunotan pixka dindagatzen ondu naiz, eta, pues, komunene pixka bat badaukaula, ez, zuketanik. Zergatikan jartzezun, Madrilera joan nahi zinula arte derra ikastea, baina gurasoak etzizuela utzi edo etzizuela apoiatzen. Orduan, magisteritza, diplomatura eman zizuela, atera zinula, eta guain partidua izateatzen irakaskuntza hori, ez? Orduan, ez dakit, nahi etxen gauze berdinek gertatu zaitak jakin, ez? Ba, berak hasieran pixka bat ez zitzen gustatzen hemen astea, eta orain apoiatzen ez, zure gurasoak guain, zer esaten dizue, gaur egun. Ez zan apoiatu, nire gurasoak apoiatzen ziaten nahi nuen egiteko. Baina beraien nahi zuten titulo bat eukinea zan, eukitzea. Beraik ez zuten nahi, kogu oso gazteri bukatu nuen, ba, 16 urtekin bukatu nuen, eta 16 urtekin ez zuten Madrilera edo ni Bartzelonara joatea nahi. Iruitze ditzaien oso umean intzala oraindik alde egiteko. Eta hori izan zen kontua, orduan, deretxon egon nintzen eta deretxon egon nintzen, oso ondo pasa laguna handiak egin iten, eta esperientzia oso derra izan zen, ze momentu politiko oso bitxia izan zen, ba, Franco hil ondorengo garaia haiek, egun guztia asanbladan pasatu, orduan asko ikasi nuen asanbladismoari buruz. Gaurko movimentuaz, zea bat egiteko, garai harteko jendea asko bizi izan genuen. Eta movimen, bueno, ba oso interesgarria izan zen, gero handik erabaki nuen, bueno, ba, magisteritza egitea, eta suerte ikaragarria izan nuen, ze han, ikasi nuen filologia euskalduna eta erdalduna, eta zer dan, izan nituen irakasle, baina mundialak. Bederatzi ginean klasean, haietatik batzuk inoiz ez ziren etortzen, orduan hori lehengo unean hortaz hitz egiten. Klase partikularra. Klase partikularra, ba, baina klase partikularrak Angel Ertxundirekin, Mari Carmen Garmendiarekin, Joseba Arregirekin, zein gehi horra, Enkarni Genuarekin, bai. Aro, izan zen luju bat, orduan horrek balio izan zidan gero ba, antzezle bezala eta idezle bezala ba, izkuntza aberazteko bai. Eta zuri Xabier aita gainbeste aktore lan egin eta ez dizu bide hori hartzen utzi edo ez zuen horren aldeko jarrerarik, claro, eh? Ni egi esan behar da pixkoa izan du naizela gaur aizkora nahi dut, eta pixkoa da aizkora nazten ditu, aizkora uzten nun, eta pixkoa tola izan du naiz, ez motoa nahi dut, eta motoa etxeak hartzen nun, eta horren, atxe, ba, nik saiatu nire aktore bezala, eta ontzat ez isilik, esatezin. Eta, bueno, saiatu nintzen, ikusten dut, bazki, ja hiru urte, eta saiatu, eta, bueno, ba, pixkoa da tain naizela aurreatzen, ez? Horren guain bai apoiatzen dit, ikusten dolako. Baina berdin da, ze gero bide guztiak elkartu egiten dira, zuk motoa eta izkora eta zerbait egingo dezu, dena batuko dituzuna. Baina egin esan bada, guain asko launtzen dit. Guain bai. Bueno, hombre, zure aitak nola ez dizu launduko. Jo, a ber, bizitza, nik Edurne nildoti jarraitute be, nire zure bularra beti... Bai. Deitu dira, a ber, bizitza, baina batez ere, ama izan zenien, beti izan zara oso emankorra. Eta... bai, eta umia izan zuen, batez ere aiatxurekin ensaiatzen geunden, eta zerien dorduen etortzen amakoani umiarekin, eta hau koike dion, guretzako atzena zen, baina bera, eta beti gainezka zen. Hau, gelitzen zuten zigarroa erretzeko, ze umea euki tandi bi astetara ensaiatzen hasi ginen. Bai. Eta orduan ensaiuta etortzen zen ama, eta hau koike dion, beti ez ni gainezka, eta orduan jartzen zituen. A ber, Lori, hemen di ze famakinat. Baizu, bilota, oso emankorra zarela. Baina, horrek... Horren zen nahi behar da, eh? Zenba buruko... Hori egite da, eh? Zenba buruko mine emazizune, eta hula gainetara jotiek, ama izan da zerarekin. Zenba buruko mine izan dituzu. Bilek, alairek, aiarekin izan ginen, pekata minutako jira guztia ingenuen, eta alairekin egin nuen, aurdun nengoela eta ondoren nazidos culpables, errudun jaioak. Eta aurrak beti zurekin? Bai, beti. Bai. Eta alairekin eskatu nien, ba, nire lankidei, esan nien, berdintzaizue umea eukita gero jiran ibiltzea, eta nik umeare eraman behar dut.
eta enako, segundo, eta. Eta orduan, han joate ginen autobusean, eta orduan... nola ez dute ba, artista zenik izango. Ikasi dute gure lagun askok eta aktore askok ikasi dute pardelak nola aldatzen diren, alai eta aiarekin. Eta gero, ba hori, ba, autobusean joaten ginen, eta gero, errudun jaiotan momentu bakar bat zeon denak estena tokian geundena. Eta hori izaten zen agurtzerakoan. Eta orduan beti oten zen teatroko norbait edo tramoista edo takilakua edo beti txoratzen. Eta umea beti lo oten zen momentu horretan. Bai, beti. Bueno, aizpea, makine bat lan egin duzu, telebistan, antzerkian, zineman, antzezle, zuzendari. Ba alduzu zerbaiten damuri? Bai, gauza asko, eta, bai. Gauza asko, bai. Batzea botata, bai, aldatuko nituzkena dudari gabe. Bat aipatzekotan? Ba, gustatuko litzeak ez dakit, gauza asko, baina, bueno, esan nahi, gauza horiek egin nituen edo egin ditut nire bizitzan, ba, momentu horretan eta zirkustantzio horietan, ez, baldintza horietan, eta orduan, zaten zu, ba, beste bat egingo, beste zerbait egingo nuke, bai, baina baldintza horietan hori egin nuen, eta tira. Bueno, finean, egin dituzun gauza on eta txarrengatik zara gaur egungo aizpea. Bai. Seguruena, ba, orain atzerba iratu, eta esatzen zu, ba, ikasiko nuke beste zerbait, edo, beti, baina garaiz nagoz, orain gurutzek esate baterako antropologia orain bukatu du, eta nik ere hori egin nahi nuke, bai. Bueno, aizpea, are barneragotik ezagutzeko unea heldu zaigu, lagunok. Test pertsonala egitera dator, Joana Laseras. Gabon, Joana! Gabon! Gabon, aizpea! Atze luma politia daukazu. Bai, ba, orain txaurkitu dut orbestuarion eta esan dut, ala, probatu. Ba, behira, oida hartia daukazuna, oida hartia. Bueno, Xabierrek esan duen bezala, tesat egingo dugu, eta horretarako erantzun laburrak zeikusten dut asko hitz egiten duzula. Zuk, ez du importa, baina kasunetan testa laburra erantzuteko ala. Botadit. Eta ostegunero egiten dugun bezala, gainera musika bat eskatuko dugu, pixkat giroa sortzearen. Uf, edan. Bueno, guk nahi duguna da, bai, guk nahi duguna da benetako aizpea ezagutu eta horretarako ez dakit maskara kendu behar ote duzun ala zaren bezalakoa agertzen zaren beti. Beti nahi zen bezalakoa. Bai. Gehiago esan dezak, erantzun dezakezu gehiago, eh? Ez, bai, eta ez. Ni txintxo. Ez, nahi zen bezalakoa, ez. Eta horrek ere batzuta problema asko ekarri izan dizkit. Aktore lanek aukera mandizute adibidez noizean behin ezkutatzeko? Eskutatu ez gehiago agertzeko, bai, eta gehiago agertzen ikasteko, bai. Ikusi dugu dagoeneko, eta ikusiko dugu oraindik gehiago, familia oso artistikoa duzu, Walter Senarra, Barbara Iloba, Nestor izeneko beste Iloba bat duzu baita ere, bere lan txikiak egin dituena. Guztiak batera zaudetenean mai inguruan adibidez, hainbeste pertsonalitate, esaten dute artistak zaretera pertsona bereziak. Ze giro dago, jasangaitza dute da, ba, hainbeste aktore batera egotea edo giro ona duzu de familian. Oso giro ona. Elkarren artean oso ondo moldatzen gira eta gainera parre asko egiten dugu elkarri. Behar dugu, amak hori oso ondo zertu zuen, ez, bai egin zuen edo sortu zuen, ama oso olianda zan eta beti ba, inguruan txituak behar zituen eta guk ere hori jaso dugu, ez, eta beti anai arrebok izan behar dugu elkarrekin, elkarren ondoan izan behar dugu, eta ilobak, eta bai, behar dugu. Eta igertzen da, postasun hori ere familiari transmititzen diozulazuk, ez? Oso pertsona positiua ematen dut. Edo familiak ematen dit, familiak erasko ematen dit, bai. Bueno, pertsona laia, baina baita ere uste dugu beldurtia zarela horrela irakurri izan dugulako inoiz, zukala esan da, baina 2003 urteko irudi batzuk aurkitu ditugu, ikusiko dituzu, Donostiako akuariumean grabatutakoak, eta, bueno, ba, iruditzen zaigu, hori egitera usartu badin bazara, beldurtia, ez zara izango bat ere ez? Akuariumean, alegia marrazo artean igeri. Hori da, marrazoan artean. Hori, hau oso momentu xelebrea izan zen. Hau da, eskafandra batekin ez da, baina lehenoko modukoa. Eta orduan, neuzkan goien, kriston pixua botako laboa. Eta orduan, goien zeuden, bi gizon flix-flash, horietako makina, lehenoko makina batekin, alde batea eta bestera, aizea, tubotik neri iristeko. Zer gertatzen esan ziaten frantxesez, abe, zuk ikartzen baduzu beroa edo zinduzula, edo trajea pegatzen zaizula asko, zuk itzegi esan mikroban neukan barruan, bale?
sartu nitzanta. Alako eta zitzean, bero bat, eta trajeak peatzen, eta nik nire artien zaten, hemen beru bat, eta inorketzian kaso ikite, inorkez. Eta geho kontatu ziaten nun bait, jarri zian dena beira, barandilati beira, haber nola geisten itzat, astu zitzaien makina. Beraz, mila garrotatzen jen ikio. Ez nitza ditu, ez nitza ditu, ito nintekin, eta pakia. Bueno, esan genez dake orain ere, uran dita Nigerian zabiltzala, Etxepare Institutuko zuzendaria zarelako, inoiz marrazoen artean sentitu altzara? Marrazoen bai, sentitu egon aizelako. Baina lanean baita ere. Metaforikoa esan nahi. Bai, metaforikoki, bai. Ez, pertsona, pertsonen artean sentitu izan naiz beti, bai, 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 bai. Bueno, ikusi dugu gauza asko egin dituzula zure bizitzan zehar, egiten ari zarela orain. Oso zarra, naiz. Bueno, zarra, ez da inbesterako izango, baina nik bai uste dudala, eta horrela irakurri dut baita ere artikuluren batean, horrela esaten dute, aiztea goenaga super emakume bat dela. Gaur askotan hori... izan dugu hori, eh? Bai. Eta razia egin. Zizagoen ere pixua gatik igual. Edo eman kortasuna gatik. Euskalo. Edo bularren gatik, edo. Euskalo. Ni orain pentsatzen ari naiz, Iñaki Leku honak hainbesteko burukoa zergatik hartuko zuen kristalarekin. Ke ba, bruna. Zen margotzen ari zinen ez, beste zerbait ikusi nahi duzu. Ke ba, ez duzu uste orduan superwoman batzaren ikusi. Ke ba, ez ez ba. Bueno, ba, honein inguruan galdetu diogu zure etxeko baten bati eta begira zer erantzun digun. Super, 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 super emakume bezala. Eta egitan. Bai, bai. Benetan, eh? Nire fan naiz berea. Ez que gainera egia da, berak nahi duna egin beti lortzen duna. Berak hor jartzen du objetibo bat eta beti lortzen du. Beti. Nahi duzun guztia lortzen duzula. Nahi bai. Nahi bai. Bueno, Estea, uste dugu telebista askorik ez duzula ikusten, hori ere irakurri dugulako. Ez que Googleen gauza asko dago zuri buruze. Bueno, abertan ere ikusi dugu telebista askorik ez duzula ikusten, ez dakit komikiak gustatzen note zaizkizun ala ez, baina bi pertsonai erakutsi nahi dizkizugu, eta bion artean abertzeinek eragiten dizun simpatia gehien. Hor ditugu Mafalda eta Mart Simpson. Mafalda, ba, neska idealista, neska ezkorra, gizateria eta bakearen bakearengatik arduratuta, eta Mart, ba, bueno, ez dakit Simpson ikusten dituzun, baina ama oso langilea da, maitakorra, bere seme alabek eskaso askorik ez diote egiten. Beste ez, etxipenez bizi da. Ama asko bezala. Bai, bai, seguro baiet. Zuri zen gustatzen zaizu Mafalda. Mafalda, bai. Zerbaiten gatik bereziki? Bueno, komikiak irakurtzen zen dituen? Nik ipurbeltzen, aritu nintzen zuzen zen mertxekin batera, mertxe zeizarek batera urte askuan. Bai, bai. Hori ere gire. Zenba gauza. Bueno, aiztea, ez dakit slow mugimendua ezagutzen duzun. Slow mugimenduak aldarrikatzen du pixka bat estresa alde batera utzi behar dela, eta pixka bat ba, gure ritmoa jarri behar diogula bizitzari. Eta horren arira, duela egun batzuk ezagutu genituen Iban eta Kami, bikote bada elkar ezagutzen ez duena, eta Madrileko pixu batean, ohean, egon ziren 40 egunez, ba, slow mugimendu hori aldarrikatzeko. Zurekin badua filosofia hori, zukin noiz pentsatu duzu, bai, boaz du ematen, atxeden bat hartu, erlajatu, ez, baina nahi meikoa behin esan zidan. Bira, bi estres mota daude. Bata zure kontra di joan eta bestea zure alde. Zain, nik niri estres gehiago sortzen dit esateak geldik egon behar dut. Zain, oso gaizki sentitzen. Hilko zinateke. Bai, orduan, nire estresak lasaitu iten, nire energia kanporatu itzeko modua da. Hombre, ba, slow, slow. Urrengo galderak esan nahi zuena zen, ea zu 40 egunez zoe barruan egongo zinateken. Egon naiz. Baina oso ipurterrea zarela ematen du, beraz ez dakit aguantatuko zen. Ipurterrea, ipurtarina. Hori da, hori da. Bai. Eta norekin adibidez 40 egunez? Oean, norekin egongo nitzateken 40 egun? Atera gabe, eh? Botxisa egitera imaginatzen du baiet, baina besterik ez. Bat bakarrik aukeratu behar gai? Bai. Ah, ez. Orduan noiz apuntatzen. Ez dago tokia guztientzat. Bueno, horrelako beste ekimen batera ezagutu genuen MTV-n Alaska eta bere senarra ez dakiten Mario Bakerizo. Horrelako dokurrealiti bat egin dute, orain ari dena telebistatik pasatzen. Bai. Eta haien eguneroko bizitza erakusten dute. Zuri hori ze iruditzen zaizu? Horrelako popularitateak horretara bultzatzen zaitu zure eguneroko bizitza ba, hilea nola mozten duen, zenba pixatzen duen, kilola nola egiten duten. Ezkontzarekin amaituko, amaituko omen da gainera dokurrealitia, zer iruditzen zaizu hori? Nik jendeak... Zuke ingozen nuke? Nik ez, ba, baina jendeak indezala nahi duna, nahi ondo iruditzen zait.
Berdin zait. Ez doa batzilekin. Nik ez dut ikusten. Ez nik ez da ere. Baina hor, zatik ez du egingo, zo nahi dut, bueno, egin nahi bau egin dezatela, ez? Bai, bai. Ez di egin horri kaltik egiten, ez? Bordua. Bueno, badaukagu beste galdera bat, kuskusera batek zuri zuzendutakoa, begiratu. Romantika ere bai, ziur. Nahi badu, izango da. Izan behar danean, seguro. Gurekin romantika eta zenean ezakit. Zenarrarekin. Zenarrarekin, segura. Baina bai, bai, ziur, bai, bai, bai. Da baina bai da oso, egia esan oso detallista eta beti besteengan pentsatzen, ez? Romantikoa zara, hori ez galdera, baina ez zara romantikoa. Ez, zenarrarekin ez da ere? Ez. Ez, zenarra ere ez da. Ez da bat ere romantikoa, ez. Ez. Jarri naiteke romantiko izan, nahi badut, bai, izan naiteke, baina ez da gauza atola ateratzen zaidana, ez. Aber, orain prest daukagun kuskuseraren galdera, ikusiko dugu. Aber, Aizpea, zutan ere artean, ola, sekretuan, zein da Euskal Herriko aktoreen artean gehien erakartzen zaituen gizona? Denbora. Ezin dut erantzun, zedenak nire lengusuak dira. Ezin dut. Baten bat ez duzu esango? Bila bat egitea arren. Denekin daukadan harremana, ez, Loli? Nik zuekin elkartzea ez da pekatu. Ez da pekatu kontua. Da, erakarri, eta nik lengusuekin ez daukartzea ez du sentitzen erakartu. Zure aita esate bat dago, zure aita zan, hola, lengusua. Azer bilotza, baina baduzu amen mutilka txarroa batetan. Aktorea, gainera. Aktoria, eta nola ingo dio zuza? Pues hilo ba, nelen guzuan zenia. Nola ingo diot kaso? Jobe, asko zobe, asko zobe. Bigarren Xabier bat zuen. A ver, oine nadieri begire ongo aiz. Gauden dut zazoietan. Joan Alaseraz, eskerrik asko eta pasa gabon. Lehen ere esan dizuet, Facebook edo Twitterren bitartez Aizpearentzat galderaren bat utzi nahi baldin baduzue, mugi zaitezte, oraindik ere garaian zaudete. Bueno, Jaun Andreok, gure gaurko helburuetako bat Aizpearen bidean gurutzatu diren zenbait lagun ezagutzea ere bada, ezagutzea edo berrikustea, esate baterako ondorengo hau. Guantxe datorkidan oroitzapena bikekoa da, Barcelona ondoan dagoen herri horretakoa. Ze herri horretara joan ginen talde handi bat, Strindberg izeneko egilearen heriodantza ensaiatzera eta preparatzera. Eta ni joan izan bakarrik ba, euskara kontuak eta horrela antolatzera. Eta halako batean galdetu nionik zuzendari katalanari, azkenian hori izango da protagonista. Aizpea izango da, eta esan zidan, bai. Ah, oso ondo posten naiz da zergatipa, eta beak esan zidan, ella es mol elegant. Zeru horiek izeneko filmea, eta egin zuela nire novela batekin, o nire novela batean oinarrituta, eta bane ustez lan ikaragarri hona egin zuen. Laberintoaren harri... Bera ama zagutu nuen, bera ama guatzen naiz, Martuteneko kartzelara, presoentzako astero-astero eramatezun deak alako eltzekado, pertzakado handi bat, janari goxo eta hola, eta orduan ikan ezagutzen dut, familiko batzuk ere kartzelan zielako eta horregatik ikan. Orduan pensa, eta aspalditik ezagutzen dut eta beti eukidu beraganako. Simpatia, Andre izan da eta gure Euskal Herri oain ez da oso modernua, baina lehen askoz haze gutxiago. Orduan, olako Andre batek, olako biografia bat osatzia, ez Nova Yorkeko Manhattanen baizik eta hemen, ba, bueno, nik errespeto handia diot. Ikeragarri miresten dut, eta, bueno, asko unkitu naute, berai. Erromantika ez da, baina unkitu du. Unkitu, ba. Nola dien, eskerrik asko, atxaga? Zurekin Barcelona gogoratu du. Zeru hoiek Barcelonan... Barcelonan, egia da. Errodatu zein. Egia da. Zer guztiek apurtu zinu zen, ze behin lehenengoko
filmia izango zen euskeraz rodatzen zana, eta televizio espainola dirua jartzen zutela, eta produktoro katalana zeuela. Zer duzu zu katalana ekin, ez dakit? Ez dakit. Biken ere, eta nola, denbora askoan izan zen. Bai, zure aitarekin, zure aita, eta Isidoro, kontxu. Urte bat, zenba denboan bizitzen, asko denboa. Denboa asko egon ginean, bai, hilabete batzu pasagen ditun, bai. Zantzan lehen egiten ziren modura, ez? Zuri luz egitzitza izuna, Edurne? Hena ez guatzen gehiagi. Txikia zan, oso txikia zan. Oitua ginean, nola ibiltzen ginean, gutiti ditu mogun handik bezatzea eta atzeti beti. Hau izango zen duela oita pikurte, oita asko, oia. Bueno, zeru horiek aipatu dugu, 2005an, zeru horiek, telebistarako filma, zuzendu zuen aizpeak, eta gero, 2009an, zuzendari, baina, ja, pantalla hundira pasatuta, zineman, jauzi ikaragarria, sukalde kontuak. Zure amarekin. Bueno, ura ere antzen tartean, bai, gaixoa. Hiltzen duten, baina, ura orain dik bizi-bizi dabil. Ura bai dala molte legan. Jo, ze makumea, ze makumea. Izan zen, benetan lureka, bueno, maribiko haindik dere deitzein, enaga, no me voy a morir sin rodar otra vez contigo! Maite de tandre hori ere, jo, ze mundiala, ze jatzen. Zer nolako esperientzi profesionala izan zen zuretzat pelikula bat zuzentzea, zinemarako? Ederra, oso esperientzi ederra, benetan rodajea izan zen, oso ederra, nik asko disfrute, oso nekagarria izan zen, oso justu ibili ginen, ez taloli, ez genuen bostaztetan errodatu genuen, eta denboraz, beti denbora gehiago behar duzu, ensaiatu alizateko, nahi duzun plano guztiak hartu alizateko, baina izan zen esperientzia zoragarri bat, bai. Eta emaitzarekin ere pozik. Ni pozik nago, bai. Beti pentsatzen duzu denbora gehiago izan bagenu, beste modu batera errodatu izango genukela, baina atzo oroitzen genuen, batek komentatu zian, zenbat parre intzuen pelikula horrekin, eta ni komentatu nien, jende beste batzuk esango dut, esatu dut, ez da pelikula, ez da, nahi duzuna, baina nahi jende asko etorri zait, kalean gelditu naute, eta esan didate ze pelikula ederra eta ze gustora pasatu dute. Hor, lapikoak goraipatzea dituzun, sukalde kontuak pelikula horretan, eta zu, azken batean, sukalde batean jaio zara, segurasoek Urbieta kalean aurrera jatetxea, urtetan izan dute sukaldariak dira, ama bintzat, bai? Ama ez, amona. Amona genu sukalda, amona genu sukalda. Eta ura zen martuten era pertzakak amak eramaten zituen. Semeak esan duztak izen bat, bueno, konkurso irabazi dituzula, patata, tortilla eta tartak. Sukaldari oso sukaldari hona da. Guk komunean dugun lagun horrek esatezian, eta gainera kroketak egiten ditu semeetzat. Sukaldari hona zara? Eta zer da zuretzat sukaldea zuretxeko txokoa alden, jakin edo. Nolakoa dan? Ez, zer den. Ah, zer den? Zer den, sukaldeagian, zure intimidadean zure txokoa da? Zure lekurik kutxunena da? Ez, nik ez daukatola, etxean ez daukat. Bakar-bakarri daukat gelatxo bat, etxean nire intimidadea dagoen gela bat. Ez da sukaldea orduan? Ez, Montjardin. Montjardin, da gelatxo bat, barriten du. Eta bizar da, txasno? Metro terdi, bider bi metro terdi, eta da gelatxo bat, altura hundia daukana, goien dekan baral dago. Hor dauzkat nire liburu guztiak. Hori da nire txokoa. Hor esertzen naiz idaztera, eta hor galdu egiten naiz. Ez daukate zer, liburuak besterik, liburuak ordena gaio. Eta sukaldari helduz? Zer. Hain sukaldari hona zara? Probatuko duzu, eta esango diazu. Gustatzen zait, moitza, gustatzen zait, alako batean. Nire hilo bat Telmo esate baterako, esaten dio Telmori. Telmo, engo izkitzut burrituak, eta uaa, etortzen zait. Burrituak inda saltzen dituzte, ez? Bai. Bueno, burrituak ez, egin inbehar duzu, segun ze jartzen duzu, guakamolea egin dituzuzuk etxean, eta jartzen diozu hau, edo bestea. Orduan, kontinental... Edo japonesa ere gustatzen zaitzen. Iran bizu batzu. Abai, eh? Bueno. Eta oi asko, paskoako oi asko. Abai, hori bai. Egiten dut, urtero egiten dut Thanksgiving. Baina hori indio jarrakin da, ez? Bai, indio jarri karagarria, beti egiteitut. Eta etxean deitze dut, el puto pavo. Ja, pelikulatan behintzat lehor ratatzea. Ez, neri ez. Ara. Zer sartzen jozu barrun? Dana. Sagarrak, platanoa. Ez, bezperan egiten dut rellenoa. Gure jan eta mozkortu ez gara behin gozit.
Ez, alkoholik ez diot jartzen. Ez, kontatuko izo, luzea. Bale, hau da, ikastatu behar dugu, Beste galdera dinin dizot, pentsatzen dut askotan indizuena, ez? Aktoresa, zuzendari, ze gustatzen zaizu benetan gehiago? Ez diatzen. Aktuatzea edo zuzentzea? Aktuatzea, zuzentzea, idaztea. Asko gustatzen zait idaztea, eta asko gustatzen zait zuzentzea, eta asko gustatzen zait antzestea. Segun eta zer, betire. Eta bakatu... Ezingo nuke gauza batekin bakarri bizi. Bueno, eta zuzentzen honetan momentu baten eman dizugua sartu eta zukiteko personaia, ez? Ez. Sekula ez? Sekula ez. Keba. Hora, inbidi. Ez, beste kasko. Atzen zaude eta atzen bakarri, atzetik egin ikusten dazu perspektiba. Bai, gainera, buf, makilaten behar data. Buf, zer, oi. Bueno, sukalde kontuak, Jaun Andreok, aizpeak zuzendutako lehen film horretan, antzezle zinez handiak izan zituen ondoan, bai horixe. Izeba bezala, amarretik amabi bat. Dauka ezagit, bizitzeko gogoa, edo eta denaiteko gogoa, eta prest dago beti edo zertarako. Edo zein jentza gainera, ez? Eta gainera da, ezagit, euneko eguna ematen dizu. Ondo, oso ondo, izpea, segi! Beti izan gara izeba eta iloba. Ez dakit lanean, alako batean, zure zuzendaria edo izatea ba, ea nola erabaten dugun eta oso ondo eraman genuen. Oso ondo. Baina ez zalako diferentean erekin eta besteekin, denekin berdina zen, ez? Eta oso ondo, oso parpila bat egin genuen. Baina hori erresa da berekin. Badakit! Eskolara joan nintzen, sentimorik gabe. Pelikula motz bat, surfari buruz egin bukatu dut. Horretaz bukatu dugu. Eta hori, horrein indiet esperientzia. Eta gero, aizpearekin ere inula beste bat, korto bat, Iruneko museorako erromatarrena. Horta ez bizitza dibidez, baina, hola, zerbait egitea edo, bai, gustatu bizitza. Poti, segi horla eta ez aldatu. Zeumen mahoa dauzkari. Zebapoti. Bai, zebapoti. Eta barbarataz oso arroan gozean oski. Bai, bezki, barbarada... Gaur egun punta-puntako aktorea da, Espaini maian, eta laizter nire ustez nazioarte maian erela izango da. Eta zuzara pixkat horren errudun? Ez. Zuk jakin zenuen hori inork baino lehen? Ez, berak txiki-txikitandik ez dakizuen nola imitatzen zituen irakasle guztia. Baina ez zekien Miramona bakarrik etortzen. Baina hori da nik eukin nuen suarte bat, nire ondoan berak bezala egiten zuen, eta alako sensibilidad zeukana hori egiteko. Baina ni arro nago bera nolakoa dan, eta zenba gustatzen zeidan, eta xeleberrea, denak dira, eta euskatilo barbatzu, baina dira mundialak, denak, dira, jo, nik asko disfrutatzen. Galdera batzuk iritsi zaizkigu zuretzat, Facebooken eta Twitterren bitartez, eta Twitterreko batek grazia egin dit, bueno, zerbait badakik guk ez dakiguna, baina zuk bai. Joanesek galdetu esan digu. Galdeio zue, zinemaldian belodromoa nola alaitzen zuen? Hori, ba, zeze pederra izaten da. Belodromoan etortzen dira, badakizue, belodromoan egiten dira zine saioak, ez? Zinemaldiaren barruan. Eta horre, elkartzen dira, haiei ere kasu ingo diete, aspertzen hasi dira, eta 3000 ume sartzen dira urtero filma ikustera. Eta horren, badago tarte bat, iriste diranetik autobusak, eseri eta pelikula hasi arte, batzuk lehenago iristen dira, beste batzuk beranduago, horre duten dira, 40 minutu horiek, hor jolasten ibiltzen ginean, beraiekin, ja utzi, etxeparen hartu nuenean utzi behar izan nuen, pena handiz, baina utzi behar izan nuen. Algia, zik dezoloilean bezala, ane pailazo batzuk ibiltzen dira, jende artean, eta zuk, alako zerbait egiten zenuen. Nik egiten nuen, kantatzen eta jartzen genituen, haiekin jolasean, nola karrasiten duzu, eta bazegoen gauza hor beti funtzionatzen zuen, eta horri atzo haitu ginen etorri ziren katalanak eta Iulieko zuzendaria eta gallegoak, eta euskalduna badaukagu zerbait oso bereizten gaituena. Eta da, akenoai horren atzeti datorrena. Erronka. Bai, erronkaren konturi, eta hor da, belodromoan beti esaten nien, ez etxasmatu zenbat metro dituen pantalla honek. Eta horri ikuste zenitun, 3000 eskamotea, berrean, dira karrasik. Eta horrekin pasatzen zuten, bueno, pipa. Eta zeuk?
Eh? Eta zeuk? Nik, bai, gehienak nik, nik. Bueno, laguno, gaztero bezala denboraren makinan sartu behar dugu, iraganerantzko bidaia egingo dugu. Datorrela, gure ontzi magikoaren gidaria, Iñigo Arbiza! Guadizima, zer modu zaude? Ondo, zei. Gabon aizpea, gabon laguno. Iñigo Galtzagorri, gabon. Galtzagorri eta ara zenolako biura ekarri duan gaur. Bantxe, azaluko dizu zergatik handen. Badakizu aizpea, zure, zu tabiok lagunak edo zagunak bintzat bagara duela urte pilo bat. Ah, ez. Ez. Hainbat urte hor utziko dute, hola, elegante izateko bintzat. Eta zu badakizu nire debilidadea musika dala bete. Bai. Opera eta holakoak. Baina gaur zu hemen zaudela jakinda, ba, aukerak eta berezi bat egin dut. Beraz orain, Xaberk esan duen bezala, bidai bat egingo dugu, denboran, baina musikarekin joko txiki bat egingo dugu. Ea, zenolako, ez dakit, oroitzapenak dauzkazun, mm-hmm. Bai? Nahi, aluzu? Bale. Bueno, ba, entzun ezazu kantu hau, aizpea, eta ea zer datorkizun burura. Euskara, Euskara, jaldiadi kanpora. Kantua 1974. Urtekoa da, beraz, enbia gara du, eh? Itzak. Hoixe, hoixe. Eta gainera, Xabier Letek kantatutako zera, kantua bestia, baina orain azterketa dator. Balak izu letra norena den, tik-tak, tik-tak, 16. Mendekoa da. Bernard Etxeparek idatzitakoa, justu, bere bertso batzuk baltzenekien. Ezea. Bueno, gainetu duzu, azterketa erreixa zan, ez da? Bai, ni pentsatzen ari nintzen, zer ekartu dizu kantu honeko gora, eta pentsatzen ari nintzen, bai, metxeruak. Metxeruak. Metxeruak, ez da, Loli? Zuedenak oso gaztia zeraten. Bai, garai hartan, holako jaialdiak eta egoten ziren, ez da, eta metxeroak. Hain gu oso gaztia gara. Bai, zuek hori etzen duten ez. Bueno, garai hartan. Beste, kompainero. Ni Loli garai hartan amak metxeroarekin harrapatuz gero, zigortuta, ze atzetik kanzigarroa zegoela uzeko zuen. Haizu, hau ikusen duzu. Bai. Horrelak horik izan altzen eusuk liceoan. Euskarari, Nestor Basterretxearen logoa da. Hemen zer, bokaditua, nozilla bokaditua? Ez, nozilla ez. Ez, nik gu nozilla bokaditukoak ez geha. Guk, txikitan, zior dira joaten ginenen, hartzen genuen letxe kondensada egosia bokaditioak. Ah, zer gaztea zaten. Egosia? Ah, ez da ez, bai hori de bai. Ez te sueño izartu? Ba, gomendatzu, bai, behira! Bai, bai, letxe kondensada egosia bokadilloan. Hori meritatzen genuen. Bai, bai, bai. Ez, gero, ala, irten zara zu gozo, gozo. Egia da, gainera, 70. hamarkada oso berezia izan zela. Hainbat gauza gerratu ziren, eta lehen zuk esan duzu Donostiakoak zaretela, euskararen giro hori Urbieta kalean bizi izan zenutela, eta Urbieta kalean Donostian zehatz mehatz zure familiak bazeukan, ba oso mitikoa zen taberna bat, Aurrera taberna. Bai. Eta ni, norbaitek ere, bai, norbaitek esan dit gainera, norbait hiltzenean, han txampon botillak irik omen zirela, baina barra gainera, ez da? Ai, ama beti gordeta zeukan hiltza, beti hortze zebilen, oain atera. Kosta zitzaion, eh? Kosta zitzaion, bai. Bai, pentsatek dezakezuen nori hiltzen, ez gara jartan, utzi dezakegu hortxe bere horretan. Ez franko. Hoixe, ba, eta txampon botillak gora, eta botillak bere, eta hortxe dago mito hori, ez? Haizu, gara jartan ere, esan bezala, garai edo gauza asko pasaziren, eta bestiak beste, hau ekarri dudan leloa edo, bai euskarari, ba, euskaltzen diak jarri zuen zera bat, kampaina bat izan zen, ez? Eta irudi batzuk ere baditugu zurekin komentatu nahiko genituzkenak, izan ere, kampaina hura amaitu zenean, izugarrizko festa egin zuten San Mamesen, Bilbon, uste turtea gainera, 1900 hori. 1918. Bai, 1918. Eta argazki hauek euskaltzain diegu, utzizkigu, Mikel Aboa hor dago. Hori da, Mikel Aboa, bezak beste Lupe, Amuritza, Artzea Naia. Xabier Amuritza kantuan, artean ere txapeldun izan gabe. Hori da. Zuk, irudi hauek horren ikusita 2011. Urtean, hola, atzera begiratuz, zer nolako sentimenduak ekartzen dizkizu? Ba, oso gogoan ditut urte haiek, oso gogoan. Ez ziren urte errexak izan, nik gogoratzen dut, urte asko izan zirela, ba, beti zen, oso urte, ez ziren errexak izan, egia da, bai, oso muituak, oso nasiak, bazegoen beti tentsio bat kalea, baina eraberean, bazegoen oso garbi ere, zerren alde gindoazen borrokan, eta
Bai, gogorrak, gogorrak. Eta ilusio garaiak. Ilusio garaiak, bai, aldaketaren, baina aldaketa ere, ansiedade handi aldaketa hori ikusteko gogoa. Hor ikusi ditugu, Gorka Kenner, bai. Eta Azkorre eta uste duzela, Goenatxori galdetu diot, eta bai. Hori Azkorre eta izango du karria sortzaile hori hartzea nahiak ere, bai, txalaparta jotzen, bai. Eura historikoa izan zen. Bai, bai. Oso emblematikoa, eta zuk esan duzu borroka, baina Xaberk ere esan du ilusioa, ez? Nik ez dakit, garai hartako borroka alde batetara utzi zenuen, edo behintzat borroka hori, konprometitu alegia, eta beste borroka baten bidean sartote zinen izan ere Donostiatikan saltoa Madrid egin baitzenuen, bai. 20 bat urtekin edo 20 bat urtekin, bai, eta justu nola joan zen Izpea, Madrilgo movida zegoen hiri haundi horretara. Garai hartan gainera, etzen egiten zuek ura movida zela, ez? Ez, ez, horrein dikane txitzaion izen ura jarri, baina bai, antxe goginak, Rokola, Rokola zala. Rokola diskoteka, hanik bilizien zuere. Rokola diskotekaren ondoan bizi nintzen. Aizu, hola gertatzen dira gauzak. Bai, bai, bai. Kasualitatez. Ba, kasualitatez. Badakizu Rokola izan zela oso diskoteka emblematikoa, bai. Eta Natxa Pop, eta Radio Futura, eta bueno, garai hartako abeslariak eta modan jarri ziren guztiak, han ibiltzen ziren baita zuere tartean. Bai, bai, ni, bueno, ez ditzen asko joaten, ikasten ari nintzen, eta nahiko lan genuen. Bai, baina esate baterako ikasten nuen Cristina Roth. Cristina Roth, Cecilia Roth. Cecilia Rothekin. Elkarrekin joate ginen klasera, bai. Cecilia Roth, Veronica Forquerekin eta oso ondo pasatzen genuen. Aizu, eta gero, ari naiz konturatzen ere urteak pasata eta irudi hauek ikusita beti ile luzearekin. Bai, bai, eukin zango... Irudia ere, ez ezu gehiagia elatu. Ile kolorea. Anda, ile kolorea. Kiloak, horrek ematen duen lanarekin. Horrek ematen duen lanarekin. Nei, ez dut, ematen. Ni nahi hau dut mutikoa gamarraldiz dutxatu, neskatoa behin baino. Abai, eh? Zu dutxa, baina ez aldute behar dutxatu. Ikasi zuzela. Ideal, gero, lehenbizi, txampua, bi aldiz, gero, akondizionadorea. Gero, lehortzeko ere zen olako lanak. Hombre, aktore izateke. Korretik eramaten duzu hile motza. Ez, niri, nazkatuta joan egin zait. Aizu, Izpea, beste gozatxo ba, laro gerra marka da, movida madrileñoa, hile luzea, eta ez dakit, arrisku, bai, ez dakit, belurra matenik galera botatzen, baino, zure bularrek ere arrakasta eukaltzuten gara jartan. Horain balin badaukate eta Edurne hor geratu zen. Ziketaren gana ere joan behar. Irudi hori badut buruan ba. Ligatzen altzen hon, galdetu nahi dut. Batez. Ez erre? Ez urretan ari da. Boixe da. Ez, egiten ari da. Egiten ari da, ez du ligatzen. Zeratik, etzen ulako nahi edo etzenekien zertzan ligatzea? Abestia, honek uste ubeak asmatu dut da seksua. Aigua paizanik eta alako tipua izanik, nola etzen hon bat ligatzen eska? Zer pasatuzan? Bueno, ligatzen nun, bai, ligatzen nun, ligatzen batzutan, baina ez beti, eta ez nahi zenunakin beti. Osa, que, bueno, denoi gertatzea eguna, ez? Bai. Sin maz. Bale, hor txauziko. Inigo beti nahi duenarekin. Nik orain gehiago ligatzen dut orduan baino, eh? Zaki, esaten dute urtearekin edo gauzak ikasi egiten direla eta... Pero boin beti berdinakin ligatzen zulako. Bueno, zuzea elkarrizketatu ez ni. Aizu, Izpea, beste gauzatxo bat, Madrila joan zinen, ikastera edo pixkat Donostiarekin eten egin nahi zen duelako eta pixkatola, ez dakit, aize berriren bat hartu edo zerratik joan zinen Madrila? Bueno, nik ikusten nuelako momentu hartan Madrilen zegoela antzerki gintza ikasteko aukera. Eta, bueno, bide berriak egin nahi nizkion ere buruari, eta han joan itzan, bai, bai, sekulako abentura izan zen, bai. Eta balak izuzu etzinala Donostiar bakarra, edo bintzat ezaguna zen Donostiar bakarra bertan, ikusi bideo hau, haber ezaguna duzun. De aquella época a hoy han pasado 30 años, han pasado muchas cosas. Diríamos que entonces había un cierto sentido de grupo, un cierto sentido más camarada de hacer arte, de hacer música, de hacer... explosiones disparatadas, exhibiciones. Yo creo que había un puente muy interesante entre Donosti y Madrid. También el hecho que hubiera un festival de jazz, un festival de cine, hacían de nuestro Donosti una ciudad más abierta. No me olvidaré nunca de esa presencia impresionante de Vicente Amestoy, de su círculo de amigos, de Alvarito Machimarrena, de mi querido primer manager, el galerista Juan Cruz Zurunzaga, recientemente fallecido también. De la impronta que marcó Iván Zulueta, tanto en Donosti como en Madrid, esa mítica y maravillosa película, Arrebato. ¿Qué abrazo ahora? Tú te lo haces muy mal. Pero no sabía a quién recurrir.
Y ahí seguimos y seguimos luchando ahora a caballo entre Madrid y México también, donde hay una colonia vasca muy interesante. Fue allí donde me encontré con mi querida Miss Buenaga y bueno, en los premios Buñuel. Y bueno, pues nada, que larga vida al rock and roll y a estas ciudades tan abiertas, tan cosmopolitas. Qué bonita, ¿eh? Ze polita de euskararen embajadorea, Miss Goenaga, zenoko tituluak, botatzen dizkizuten, eh? En fin. Bueno, zerran lekotan esertzea. Ez da gindirik egoteko, Javier Gurrutxaga, itultzekotan da, bere orkesta Mondragonek. Bai, horrein uste dut gainera, diska berria, hemen dauka txuleta, La Maquinista de la General izenekoa, El Maquinista. Aitu da Mexikon grabatzen aritu da diskoa, eta handauka, baina sekulako jarraitzale pila dauzka, bai. Iñigo Arbitza, esker mila, pasarabon, maio! Beno ba, lagunok, iraganean murgildurik igaro ditugu guk azken minutuak, eta oroiminak beti uzten du alako zapore gazigozo bat, ezta? Halere, pozik nola ez. Eta antzera atorkigu, gure ondorengo gonbidatua ere, aspalditik aizpearen lagun izana. Kaixo, aizpea, zer moduz, alkizatik nator, ikusten duzu, nahi diti bezala katxarro zarrakin. Oin dala hogeita mar, edo ez dakizen bat urte, guatzen zea, ze autobus harra genun ordun ere bai, baino ze bidai politak ez. Ta zu ziklista zinen, mendizalea, eta guain behitu, embajadora del euskera. Ba hoi, Jugoslavia nola ibili ginen amala ordu, amasei edo, nada, esan kejatzen. Ta ez dakit bidai hartan izan zen, kaja ekanbio zizurra atu, eta han zehon, nik uste dut bidai hartan zela ere bai. Al pie del cañón, beti al pie del cañón. Humore honakin, eta bueno, ondo, gustoa. Nik uste honi nintzela laguna, hola, kirolari laguna. Mendia. Amabi ordu. Bizikletan, goran, taberak. Eskiatzea ere, juten gehan, oizean behin, gogoratzeko, pentsatzen dut ongo jungo zaizula, zatik ez duzula deitzen, sekuestratzeko bizka bat, eta buelta bat emateko, motoan. Zerak, nahi duzuenean. Ondo pasa eta ondo segi, aizpea. Bueno, Angel Ortiz, garai batean Josu Iztuetarekin bat, eta beste zenbaitekin batera, hor Nairobitarra autobus mitiko hartan hor munduan barna ibilitakoa, eta gero Paris-Dakarren, eta zertan ez da ibili. Zertan ez da ibili, mutila. Berak esatzen duen bezala, autobusan konpondu zuen kajakambiosa puskatu, eta zapaten kaja batekin konpondu zuen. Zapaten kaja batekin. Disparate bat. Artista bat. Eta kirolaria zinela ipatu du. Bizikletan, mendian. Bueno, bizikletan ibiltzen. Padelean ere, bai? Padelean! Mitiko partidoa. Padelean, behin jokatu dugu, eta... Erra paliza eman zeniguna. Walterrek eroztik ez dit kasorik egin. Edurne. Ez duzula gehiagi ligatu, baina nik tipua pixkat bihotzapurtu edo somatu dut, eh? Eta zurekin botu hartu eta... Ez, elkarrekin ibilinen, eta orain nire lengusua da. Ino berriz ere ditu berri duzu, motoan pasio bat emateko. Zai da, oh? Deituko dio, baina berak sekuestratzen, nau, noiz behinka esaten dut, sekuestra bele zaude eta ez dut, bai, eta orduan, nun. Pasako naiz, sekuestratzen hau motu. Hori da laguna. Oso, hori, gelditu da, ez, pues, elkarren arteko kariñoa min arten, ba, pues, ze politxe ditzen den, hain, joan dela urte, mordo bat, zaitzen itziken momentu baten, eta gaur egun itziken ezeren zure arpegiri behi denegoan, eta bi, osea, zure begi gaizien brillatzen, eta bere hitzek egit asko azien orduan zepolitean. Bai, oso asko maite. Bueno, gaur lagun asko ekarri izkizugu, eh? Arritu kaina. Asko agertu dira, zure lengusu asko agertu dira. Bueno, orain lengusina kutxun bat. Ez dakit, lengusina edo aizpa edo zer duzun. Elena Irureta, gau ondizula? Kaixo, gau. Zer moduz ara? Aizpe. Azkenengo momentua, baina iritsi nahi. Iritsi zara. Telefonoz baldima da ere hemen zaitugu. Zer moduz gara?
Oso ondo. Bueno, guak. Guantxe etxe iriztea indese ingleseko plazera nuen, amaterriak arte, eta ane ondu nahi telefonuakin, eta esan diot, kaolain, sorry, but I'm waiting for a call. Eta zari, bai, don't worry, eta danak zai, klasean egon gira, danak zai, danak itzaiteko prez, baina, bueno, amazen izan jabokatu da, eta etxe atre behar esan ez da, justu, telebizta jarri eta hor guntxe. Bueno, primera. Zepuz. Bueno, aizpea, zuk elkarrizketatu azara gau. Abarkatu. Gero utziko izu zure lagun kutxuna agurtzen. Elena, esadazu, gu gaurre aizpearekin hemen luzaroan ari gara, gozatzen gainera. Zer da zuretzat aizpea? Ba, aizpea zuk izan dezun bezala, ia, aizpa ba bezalako txedan netzat. Ze, bueno, gaztetan ezautu ginen, eta zigitu anotzu lagun minak egin ginen, eta arrez gerozti, ba, elkarrekin lan asko egin izan deu, eta hori, ben, zezango, aizpea giburuz, bueno, profesional bezala, bueno, netzat honena da. Bai, ezke denetarako balio duen emakume bada, benetan, ezke, ara, zuzendari, idazle, aktore, txukaldari ere oso hona da, jostu nani gogoratzen aizte gaztetan, bere erropotan eri aizte zula eta lagun guztiena baita ere, bai, batzita, jostieta denetik egin gira. Bueno, Elena... Pintoria, bai, pintoria de bai da. Pintoria de bai. Ero, horizu, Elena. Onena, Estrasko embajadoria guain, atentzege jo, egin behar du emakume honen. Elena, esaten ari zaren gauzak entzun da, galdera hau egitekoa da. Esan liteke aizpea gabe zure bizitza pertsonala eta profesionala etzela berbera izango? Seguru, hori seguru baiet. Obea, baina... Etzela berdina izango, ez. Hainbeste urtetan elkarrekin lan egin izan dugu eta hainbeste ideia sortu elkarrekin eta igual ni bakarriken enituzke egingo. Eta nola ikusten duzu... Eta erdila ere, benetan. Eta nola ikusten duzu oraingo eginkizun berriotan, Etxepare Institutuaren buru? Hara, gauza bat esango zuz, berak ditu zidanea, zedu da ondia zitun, eta nik esan egin, ara, lan hori iteko, ez dago Euskadin zubezelakorik. Bueno, ikusten... Zuko zapaldi maizu egiten, ez du inoz zubezain ondo egin golan hori. Bueno, aizpea. Artezatu eta zuk zeuk egin. Konexioa bukatzeko, deia bukatzeko, esaiozu, esan nahi diozuna aizpari. Kero deituko izut, Helen. Aizpe, muxom dion pibat. Ego, eruneta, eskarrik asko, gau pasa. Eta zen dizen dezen, apoti, zei horrela, eta ez taldeatu. Muxom dion pibat, agurriota. Beno, adiskidetasuna zari gara, ez lanbideaz bakarrik. Antzezlea lanbide bilakatzea lortu duen jende ausartari buruz zari gara nolabait. Antzezleen artean, beti ez da posible izaten bata eta bestea, adiskidetasuna eta lana uztartzea. Horregatik dira estimagarri, ala direlakoan gaudego behintzat, honen gisako agurmezuak. Ni hasi nintzanean antzertin da lehenago ere jaikusi nuenik bera estenatokian, eta impresionatu egiten ninduen, Kasandraren egite zuen horran tortxa batekin edo komedia del artean, poispolin zerritzariaren egiten, eta esaten nuen emakume hau izan da reala izan, eta zautu nuen zorionez, eta ala da, benetakoa da. Aizpea, biok ezagutu ginenean, biok aktoreak ginen, ni gainera aktore gazte-gaztea. Eta orain konfesatu behar dizut, ni goenkalen nire ama zu izango zinela esan zidatenean, alako zirrara bat sentitu nuela. Alako aktore famatu bat eta txikitandik jarraitu izan dudan bat nire amaren papera egiten egongo zelako. Tira ama, lasaitu. Bai. Zer, joango gara kalera zerbait hartzera? Produzio baten genuen, beraz, ala protagonista, bueno, biziran, ez da, eta indarkeriari buruzko obra bat, aizpearena, baina oso ondo idatzi, eta oso ederra. Planeta honetako gizon eta emakumeo, hori ezin dugu onartu! Aizpea, hainbat eta hainbat alditan, bio guapo jarri izan gara zinemaldian, beste pertsonei zinea erakusteko. Zeiru itzen zaizu urrengoan, bio geratu,
eta zinera joaten bagara. Izpea da laguna, bere lagunena, ezagunena, ezagutu dezakenarena, pertsona interesatua da pertsonengan eta bizitzan, eta hori ba, gertu edukitzeko, ba, tak, eta altxor ba bezala da niretzako lagun bat, olako lagun bat edukitzea. Justu talde ingo de! Egan alde ingo zuzuk emendik. Etxera egan joako zara. Gehio, Joako zara, manesa entzatere fetitxe bat zarela. Ba, zakit, arekin ere beste zita bat duzu, bai? Manes, manesekin gelditu behar dut, bai, bai. Bai, bai. Honekin zinera joateko? Bai, bai. Edo, berak dauka jostailu denda bat, eta ara bisita bat eiteko. Eta, a ber, Angelek itzein dago zure personaia iguruz, zure persona hemen ikusten duguna, ez? Eta Olatzek eta Manesek itzein due zure profesionalki indikozun personaia iguruz, edo zure lana dena iguruz, eta nik admirazio ikusten dut toki guztietatik. Bai, zure persona eta indikozun personaian interpretazioan gatik. Nik hori uste tokatzen zarako, ez ematen du, jai egin behar detela, edo lagoazteit, ez? Ez toki gidona iatzi hori, ez toki gidori, hori momentu nokurik uzai galdera, bai. Ikusi ez du ematen hola pixka. Sumatu egiten da, bai. Sumatu. Oi, ez toki didatzi da, menen? Azkenen denek gauza beha, esaten dute. Hain beste gauza egiten ditu bateak, sukaldari hona da, eta gainea, eh? Ez dago, kontraesanik ez dago. Lortu dezu, Elena, honen kontra dagoen beti etxako guztetan elkarrizketa bat. Etzaio gustatzen agertzea. Etzaio gustatzen agertzea. Lortu dozu bai? Telefono sartzea. Sartzea, hori da? Zerbe gureago. Zer gehiago guruzu, abizotza. Bueno, hori da. Ez dakitzen zer. Bueno, orain beste basartuko zaigu ba. Zelebrea. Hombre! Zelebridadea eta zelebre gutxa. Mikel Elizegi! Hola, familia! Javiercho! Hola, Zema demora, beti bezala zaude ematu nien. Urteak ez dira pasatzen, urteak ez dira pasatzen. Zertzo. Aizu aizpea, konturatu altzara, azken aldi honetan gazteak asko mugitzen ari direla. Nire ustez gehiagi. Bai, asko mugitzen ari dira. Ni berriz kontrakoan naiz. Ni lasai bizi nahi dut. Etxean. Bale, ba, bizi. Ezer egin gabe. Hori etxean esan, eta etxetik bota egin naute. Zuri hori normala iruditzen atzaizu ezpea. Bai. Etxetik botatzea gurasoak esatea, Mikel, kanpora. Karo. Nik ongi bizi nahi dut. Tabango gaztek gehiegi eskatzen dute. Bai, Ikerketa soziologiko bat egin dut honi buruz. Aurrea. Erne demonio, Hortxe. Posible alda. Etxeti bota naute. Ni mutil guapua jatorra zein ni ona. Zer eta paga gehiago eskatu diedalako. Eskerrak bai eskerrak, wifia honean jo iristen den. Beste lazare ingo nuke. Lan egiten dek? Ez. Ni etxeti bota naute, ikusten dek? Ikasi egiten dek? Ez dara. Zer etxeti bota bai? Beharko. Eta lehen balegene, aldan azkarrena. Eta laguna bat, lagun batekin bizitza, zein dizute ba, gurasok, eta etxetik bota? Hola xe. Hori ez alda gogor xamarra zen edo alaba etxetik botatzea gizona. Bueno, gorra, gio guztu egitxo hartzeko, bentaja gazo. Aurretik gor xamarra, gero agazo batez. Gor xamarra izango da zen edo alaba etxetik botatzea. Etxeko gehi nahi zaten zaio. Edo zer gauza egiteko presna, bai. Azkazalak bostuko ituet. Bona, azkazalak ez, kaino hartu diet eta bai azkazalak. Edo besapeak depilatuko ditut. Eno! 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 Bueno ba, goze greba ingoet, oixo ingoet, bai. Ez, oieztan nietzat? Ama! Gozia! Xolo balagarik! Eta gaztata piperrak ze! Zuk zer uste duzu, gaurko gazteria alpertsa masa dela? Igual oso konformistak. Ke, oiko iruipenaik. Abai, ez dut alperra. Gue garaien alperra bat joan, ez apuratu. Ez dugu haingo gaitze. Ez, denetati dago, beti bezala. Ez duk lanik egin nahi, edo ez duk lanik aurkitzen. Orain oso zai dago. Oso zai dago, baina ik lan egin nahi dek. Ni bai. Zu bai, iaiz alperra.
pixka bat, bai. Pixka bai, bai. Alperra duk, alperra batekin. Niretzako lana hola zerbait erraxa ez da izango bat, tokopia batzuk atera. Erdi baina egingo dugu. Lana, lana, egizu emango ikuen, jornala. Txok soldata hona ala administratiboan. Ez. Horun ez zin, nahi? Ik zertan lan iten duk. Ba, nizeu gehat, ia laro eta merorteko izan bat kontuin beharra. Egunero, asuntoa zeuga oso grabea. Seguridad sozialik ez zeuga, eta jornalik ez. Da, galdetzen zuanik nauzi hori, hau noiz arte iron, perdon. Enpresa horrek eta iron gola esaten, hortze hori. Hortu dure esaten aldo, hortu enpresa gorra, dekori. Ita zerbeza bat hartzeko ez dakita marre euro, do zerbeke emateko asuntua do. Ba, ahi ba, nero emango jatotxok. Hoi ba, hoi zen, nahi dut, abez? Egun bat egiten. Iba, iba, itipoa, abez? Nire gabe bilita baina horreat egiten. Hoi ba. Ama! Hau galdera zaila da. Bai. Botako zunuke zure seme dala bare txetik? Bai. Serio? Bai. Baina ongi dago, eh? Ez du ezer egin nahi, zuk den horrein du barra, ez du da... Venga, venga, fuera. Bai. Ez alda gorra hori, aizpea. Ez, norbera bere bizitzain behar du, eh? Zuk semea labakazten dituzu puntu batera, no? Baina gero beraiek beren bizitzain behar dute, ez? Bueno, zuk bota, ez? Baina bidali duzu bat Ameriketara, eh? Bai. Eta guain ze bestea bidali behar duzu. Ez. Horein azkenean etorriko da, laizter etorriko da zorion, ez? Abai, faltan botako zu? Ikaragarri. Hombre, zuk amatxo bezala nahiko zu beti onduan, egon? Bai, baina berak ez. Bai, ez dakigu, ez dakigu. Haizu, eta aurreko aste honetan sentitu alduzu, maiatzaren amagosteko mugimendu horrekin zerbait egiteko gogua? Bai, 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 oso mugimendu interesgarria iritu zait. Oso, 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 benetan izan da, bai, asko jarraitu dut. Bai, bai, bai. Ez duzu ezerrekin, ez duzu denborarik izan, zu lanpetua zaudeta? Bai, bueno, tokatzen zaizu, oso nahi, bai, lasa ibiliko banintzu gango nintzateke, baina Madridea horra, horra joatea, bulebarren ere bat zeuden, eta pasan itzan lehenko egunean, eta taitxia itena iziran, oso, oso polita, bai, bai. Honen aldeko azarazu? Bueno, nin denan aldekoa naiz, egia esan, kalteik egite ez duen guztin aldekoa naiz. Kalteitea horik enduta beste guztian aldekoa naiz. Mikel Elizegi. Bai, baneko, baina kaltera bat azkineko hau jakin egiteta. Eta huentzun eta ongi joan gonoko era. Gazte izatea gogorra alda, bale bitzen azaizu, gazte izatea. Ezarra izatea gogorra goa da. Preparatu da, Mikel. Hori honadek, hori honadek. Baxa gabo, hori honadek. Aio, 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 Pero ba, egia da, etxetik joan ezin egitea biltza gazte batzuk, batzuek ez dute joan nahi, baina beste batzuk gustura joango lirateke, baita ia, gazte izen hori zalantzan duten asko ere gustura joango lirateke gurasoen etxetik, baina ezin, aziatarramentua, krisialdiak gaztei eragin baitie bereziki. Zu nola ikusten duzu kontu hau, aizpea? No, nik uste dut ez dala erresa gaur egun etxetik alde egitea, ba, egoerak ere baldintzatzen zaitulako, eta bizitzeko modu batera ere ohitu gara, eta ez du oso kalitate honean bizi izan gara, eta orduan zaila da, ez, beti mailaz jeistea, orduan gurasoen etxean asko zobeto bizi zara, ba, estudiante pixu batean baino, ez, eta leheno, ohikoa zan ba, lagunekin pixutara joatea eta nahiko justu ibiltzea, ez. Eta orain jendeak hori ez du, bueno, zailagoa da, jende asko bai joaten da, eta baina, bueno, badaude bat beste batzu nahiago dutenak etxean jarraitu, ez dakit. Bulebarretik pasatzen jala esan duzu, eta itxi egiten nahi zinean, uste dut aiek oso ondo antolatzen direla, eta, bueno, baldintzapean daude, ez dindute edan, ez dindute istilurik sortu, hor, badaude neurri batzuk, bueno, errespetatu beharrekoak. Ez dakiz, ze aholku edo emango zeniek zure esperientziatik abiatuta. Zezu izan zara irautzaia zeure moduan. Eta nahi. Ze aholku ematen diezu, akampatuta dauden gazte horiei. Nik ez daukat aholkurik, eh? Ez zai gustatzen aholkuak ematen normaiz. Baina zure baikortasun hortatik, zeure baikortasun da zeure grina horrekin. Nei gustatzen zaite egiten dutena, iruditzen zait oso momentu interesgarria, eta iruditzen zait gizarteak sortu behar, gizarteak gai izatea horrelako movimentuak sortzeko eta refleksiorako eta pentsamenturako tarteak hartzea, ze azken batean ari gara bihurtu gara
jasotzaileak ara. Ez dugu inoiz ezer sortzen, ez? Gizarte bezala eta pentsamentuetan. Irakurtzen ditugu liburuak, asimilatzen ditugu teoriak, baina ez dugu ahotsik kanporatzen. Eta nik uste dut horregatik importantea dela, asko luzatzen nahi naiz. Primeran ari zara, izpea. Bueno, etxetik irtetea zari gara, eta etxetik egaldatu dena, urrunera gainera, ondorengo hau da. Ama! Bueno, pues, hemen nago, sorpresa handia. Hemen nago mediketan, kriston musu pila botatzen ditut pila asfaltan, eta hori, ja bate batean ikusten garala. Ja ikasketa bukatu ditut, eta ja dudara, así que, mendikan ja bate batera edo ikusten gara. Venga, matxi, agur! Beno, bere! Lolita y yo. Ay, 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 ay. Alcajacole lo que hay. Ay, ay, bio negarrez, aizu. Aizu. Aia, estatuatuetan, ikasten, egaldatu da. Horrek ere poza eman behar du. Bai, poza hundia ematen dit, poza hundia ematen dit ikusteak, bera, ze gainera bere aukera izan zen, bere erabakia izan zen, eta poza hundia ematen dit gai dela ikusteak, ez? Baina faltan botatzen duzu, asko faltan botatzen. Bueno, lehen esan dizuet, gure gonbidatu eiburuz galderak bidal diezazki duzuela, diezazki duzuekela, sare sozialen bitartez, Facebook edo Twitterren bitartez, eta datorren astean, hemen Euskal Telebistan, eta bueno, Euskal Komunikabideetan, ibilbide oso luzea izan duen gizon bat izango dugu, gonbidatu nagusia, Josemari Iriondo, etxe honetako zuzendari nagusi ere izana. Josemarirentzat galderarik bidali nahi baldin badiguzue, Twitter edo Facebook bitartez, bidali lasai. Parte hartze duzuen onartean, eta gaurko galderak bidali dituzuen okere sartuko zaituztegu zozketan, horixe, zozketa bat egingo dugu, eta bilagunentzat asteburu bat zozkatuko dugu, nekaturren bitartez. Honen beste zamaitu beharrean gara, Edurne, Xabier eta Loli, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko Mutrikuko publikoari, behon daizuela. Eskerrik asko zuei ikusentzuleoi, gaur zortzi ikusiko dugu berriz elkar plazer baldin baduzue, Aizpeagoenaga. Behon daizula, eskerrik asko! Mi esker. Eta eman goraitziak. Izan ongi, aio!